Bizkaiko Foru Aldundiaren bozeira maila Jo Maria Aburtok Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berria eman du prentsaurrean eta jakinarazi du ekonomia sustatzeko sailari dagokionez, hainbat diru laguntza onartu direla enplegu eta prestakuntza bultzatzeko. Bestalde Jo Maria Aburtok eskatu du herri dirubideen Euskal Kontseiluaren urreko deialdia egin dadila, izan ere Eusko Jaurlaritzak iragarri du ez duela batzarra deituko legeak ezarritako epean. Horrez gain Aldundiaren bozeramaileak adierazi du Bizkaiko udalek emaitza positiborekin likidatu dutela 2011ko ekitaldi ekonomikoa. Bizkaiko 112 udaletatik 88 datu positiboak dituzte, 235 milioi eurokoak, bataz beste diruzaintzako soberakina diru sarreren arrunten 19%tik gorakoa da. Hala baina 24 udalek diruzaintzako soberakin negatiboak dituzte, guztira 13 milioi eurokoak. Beraz, Aldundiaren ustez udalen datuak positiboak dira. Ekonomia sustatzeko Foru Diputatu Imanol Pradalesek Aburtorekin batera agertu eta Prestik 12 azoka aurkeztu du. Bilbon egingo da Gazte Lanbideren azoka hori azaroaren 5 eta 6, Euskalduna Jauregian.